proiektu berezi bat aipatuko nuke, Arkaitz Kanorena, mundua pitzatuta dago baina txegabiltza oinez, albuma da, Isabel Ergerak egin ditu ilustrazioak eta da opari bat. Hori alde batetik, gero, helduen literaturan esango nuke Goiatz Labandibarren lehenengo novela, bekatua, Ereinekin publikatu duena, hori ere niretzat uste dut jendeak oso ongi pasako duela hori irakurtzen, nahiko makarrila da eta jostaria novela hori. Susak udaberrian atera zuen poesia liburua, Libe Goitiarena, Fast Fatum, hori ere gomendatuko nuke, eta Oiane Amantegiren Kaio Hueso, eleberria, Elkarrek atera duena. Eta gure nobedaden artean, aipatu nahiko nuke Putagorda, Peru Abarka lehiaketa irabazi duena.